Hortzi, zer ekarreko diogu hirigun elkargoak? Frantses iraultzatik ukatua izan zaigun egituratze politiko bakarra izanen dugu Ipar Euskal Herriko herri guztientzat, eta hori gainera lortu dugu hemengo eragileen arteko adostasunari esker. Ah, bai. Eta funtsean zer? Eguneroko gaiak inguruan erabakial izango dugu, izan ekonomia, euskara, kultura, edota mugaz gaindiko harremanak ere garatzen alko ditugu bide horretarik. Beraz, erabakiak hemen bertan hartuko ditugu. Hori da, zerraitik utzi beste batzuei guk egin dezakegun hori egiten.